Euskadiko Alderdi Sozialistaren izenean, Jose Barrio Nuevo katzo El País egunkarian egindako adierazpenak gaitzetsi nahi ditut. Adierazpen onartezinak dira. Demokraziaren eta zuzenbide estatuaren aurkako gertakari larriak eta nazkagarria justifikatu nahi dituztenak. Bidegabeak dira, biktimei min ematen dietelako, eta gainera izugarri sufritu duen gizarte baten aurkadoaz. Justiziak erabaki beharko du, orain erantzunkizunik badagoen. Galen jarduera terroristek Euskadiko Alderdi Sozialisten gaitzespen irmoa izango dute beti. Beraz, gaur oraindik etaren terrorismoa gaitzesten ez duten alderdien apelazioek ez dute zentzurik. Ez da beste norabait begiratu zutenena ere. Euskal Sozialisten jarduera instituzionala biktimek merezi duten egia, justizia eta erreparazioan aurrera egitea bideratuta egonda beti. Gaur egun, Euskadin eta Espainian, biktima guztiak aintzat hartzen dituzten arauak badaude. Sozialistei ezkerri izan da, dudarik gabe. Eta gure konpromisoa eta bide horretan lanean jarraitzea. Sozialistok oso ondo ezagutu ditugu terrorismoaren ondorioak. Mehatxuei eta erasoei aurre egin diegu hitzarekin eta gisa eskubidekiko eta anistasunarekiko erakunde osoaren konpromisoa irmoarekin. Horrela izan da orain arte eta horrela izango da etorkizunean ere.